Hurrengoa, Matxin Aiestran dela Sotillak emango du, historia lizentziatua, eta masterra kuaternarioan edo unibertsitate berean egindakoa. Momentu honetan doktorego tesi egiten ari da, Irulegiko aztarnategiaren inguruan. Eta aztarnategi horretako arkeologo zuzendaria ere bada. Beste alde batetik, unibertsitateko ikerketa taldeko kidea ere bada. Eta lan horrezaz aparte, kronologia protohistorikoko eta erromatarreko hainbat eskuartze arkeologikoaren zuzendari izan da Arantzadi Zientzia Elkarteko arkeologia historikoko sailaren bitartez. Bertako kidea ere badelako. Ikerketa eta argitalpenei dagokienez hainbat lan argitaratu ditu aldizkari espezializatuetan, horietako batzu nazioarteko aldizkarietan, hainbat arkeologi jardunaldi espezializatutan parte hartu du eta divulgaziozko hitzaldi hori eman ditu Irulegi aztarnategia eta Burdin-Aroaren inguruan Pirinoko lurraldean. Bueno, nahi dezunean, hasikotik. Bai, bideitzen gazta. Lehenik eta behin mila esker, Joxan, aurkezpenagatik. Mila esker ere bai duari gabe ataungu udalari eta antzoki zoragarri honetan hitzaldi bat emateko aukera eskaini izanagatik. Mila esker ere bai nola ez Euskal Herriko Unibertsitateari eta udako ikastaro hauek, uda bukatzea daukagu, baina baina ikastaro hauek hemen daude. Eta besterik gabe, hemen ator, Burdin-Aroaz hitz egitera, hori da nire ikerketen lerro nagusia, eta zertxo bait, Barandiaranez eta batez ere historiografiaz ere bai, nahiz eta aitortu behar dudan lotxa pixka bat ematen dira da, ez? Alvarok egin duen aurkezpenaren ondotik, historiografiaz hitz egiteak, baina bereziki zentratuko naiz Burdin-Aroan, da nik uste beharrezko egungo panorama zertan den jakiteko beharrezkoa den ibilbide bat proposatuko dut, eta pixka bat, gero, gainetik baldin bada ere, ez daukagu denbora gehiegi, Burdin-Aroaz oro har dakiguna mendebaldeko Pirinioen inguruan. Beraz, hauxe da, ikusten dugun eremu hau da, ez? Ikergai izango duguna, mendebaldeko Pirinioak deitzen diogun eremu hori, ez da eremu homogeneo bat inola ere, orografiari eta baldintzei begira, nahiz eta ez den erabat eremu isolatua, bai? Ez da inolaz isolatua, hemen ikusten duzuen mapa honetan, Barandiaran berak ere bildutako abelbideak eta transhumantzia bideak urdinez markatuta, eta baita gaur egungo ikerketek erakutsi dituzten erromatar bideak. Burdin-Aroaren ondorengo bideak dira, baina pentsa dezakegu horiek nolabaiteko jatorria lehenago ere edukiko zutela. Eta beraz, Pirinioen bi aldeak eta baita ere inguruak ere ongi konektatutako eta ongi lotutako eremu batean daude. Pirinioek ez dute inolaz harresi bat edo muga fisiko pasaezin bat sortzen. Aldiz, konexioak sortzen ditu bi aldeetara, ez? Eta hori ikusten da, historia aurreko beste garaietatik ere, baina Burdin-Aroan ere hori ikusten dugu, eta beraz, nahiko pertinentea da inguru hau ikertu nahi izatea, ez? Eta gero kronologia sartzen da, aipatu dizuet, Burdin-Aroa ikertuko dugula, oro har Burdin-Aroa deitzen diogun garaiak, azpi garaiak baldin baditu ere, oro har aipatu behar genuke Kristo aurreko lehen 1000 urtekoaz ari garela, 1000 urteko oso bat, eta horrek ematen du bilakaera handiak eta bilakaera ezberdinak gertatzeko, zertxoet arituko gara horren inguruan ere bai, baina geografikoki hor kokatuko genuke, mendebaldeko Pirinioetan, eta kronologikoki Burdin-Aroa deitzen diogun garai horretan. Eta
Eta ibilbidea hasteko, Alvarok aipatu ditu lehenago, eta badira, dudarik gabe, 20. mendearen hasiera baino lehenago, lanak eta aipamenak, badirela, baina gu bereziki 20. mende hasierari helduko diogu, eta kasu honetan Barandiarani, eta Barandiaranekin batera, hiru troglodytak aipatu ditu Alvarok, baina badira ikerlari gehiago ere, eta bereziki beraiek egindako lanei ez. Nafarroan Altadil eta beste hainbat hor ditugu, baina hemen aipatzeko garrantzitsuetako bat, behar bada, Boxinpera bera da, Boxinperak nez eta Etxaurin eta lan hauek egiten dituen bereziki aipatzen duelako Barandiaranek nolabait hartuko duen ideia bat, eta da berezitasun kultural pirinearraren ideia hori, hortik hasten da, Barandiaran ere bere lehen ikerketak bideratzen, Gipuzkoan, Nafarroan, Nafarroan ere ikusten duzue, garai horretan ja ari direla, baratzeetan eta bar, Gonbault eta beste batzuk, eta oro har, lehen lan akademikoak, Alvarok aipatu du, lan akademikoak behar bada, edo lan zientifikoak lehenagotik eginak baldin badira ere, lehendabiziko estratigrafia zehatzeko lanak garai honetan hasten direla, eta Barandiaran hor tartean izan da, Barkatuko zuen, hau pasagabe nintzela, hemen ikusten dituzu aipatu ditudan kontu hauek, hauek dira ordenagailu eta pantaila elkarrekin ez edukitzean desabantaiak. Aipatu ere bai, Alvarok ongi aipatu duen gerra zibila eta horrek sortu zuen galera, ikerlari dauen sare horren galera, eta pixka bat garai hontan, gerra ostearen garai hontan hasiko da, Burdinaroari begira bi isurialde nagusien arteko bereizketa historiografikoa. Bereizketa hau aipatu nahi nuke, mediterranear eremua ongi ikertua izan den bitartean, bereziki iparraldeko eremua edo Atlantiar eremua ez dela, isurialde hori ez dela hain ikerketan hain garatua izan, eta konservazioarekin zerikusia handia duen kontu bat bada, baina garai hontan hasten dela, pixka bat, lehenagotik etorri badaiteke ere, garai hontan hasten da bereizketa handi hori, Mediterranear isurialdean Burdinaroan sekulako aztarnategiak ikertzen hasiko diren bitartean, Atlantiar isurialdean edo Kantabriar isurialdean eta Pirineoen iparraldera, hor ikerketak ez dira hainbeste garatuko. Baina, gerra oste hortatik, Barandiaran bera gainera, hegoaldera itzultzen denean, hor daukagu, urte luzez Gipuzkoako Burdinaroko herrixka erresitu bakarra izango denaren lehen ikerketa, Intxurreko herrixkarena, eta badira garai hortan ere bai, ikusten duzue Bizkaian arrola ere badago, naiz eta Araban eta Nafarroan kasu horiek are garatuago egon. Eta hurrengo aldian, nabarmenago, are nabarmenagoa izango da bereizketa hau. Gipuzkoan, Bizkaian eta ez dira, ikerketak ez dira horren beste garatuko, eta aldiz Nafarroan eta Araban sekulako ikerketak abiatuko dira, hainbat herrixka industuz, metodologia zientifikoarekin, eta beraz, banaketa hori, historiografiari dagokion banaketa hori, are sakonagoa eginez. Gipuzkoan Lapurdin eta Nafarroan ez da deus egiten, Zuberoan ez da deus egiten, eta Gipuzkoan astorkiko ontzien aurkikuntzaz aparte eta baratzeren baten industrietaz aparte ez da ikerketa gehiagori garatzen. Eta begiratze aldea, Nafarroa edo Arabarekin. Ondoko aldian berriz, hori pixka bat,
nolabait saiatuko dira ikerlari haunitz, horri pixka bat buelta ematen, nahiz eta oraindik ere Nafarroan kasu ongi induztutako kasu eta horiek, kasu nahiko ongi induztutako eta ongi egindako ikerketak dira, lehengoak ere bai, baina hauek jada kutsu modernoago batekin, kasik gaur egungo ikerketak bezala, eta horra aipatzekoak dira, ez? Miaketak, Iruñerrian egiten direnak, Ardeetan egiten dena, ez? Eta bereziki Laseretaseko, Bermintzanako Laseretaseko indusketa, urgentziazko lehen indusketa handia. Bizkaian Arrolako lanak berratzen dira, Kosnoaga, Berreaga, Astiburu industen dira, beraz badago hor berriro ere Bizkaian lan hauen abiatze handi bat, Araban lanek gutxi gora bera lehengo dinamika hori jarraitzen dute, eta Gipuzkoan bereziki Xabier Peñalver, Carlos Olaetxea eta beste geroago Sonia San Jose bezalako ikerlariek abiatzen dute, urte batzuk lehenago, kasi Burdin Aroan Gipuzkoan zegoen txume hori, hor abiatzen dute ikerketa, eta hor hasten dira, herrixka erresituak aurkitzen, eta industen ez gaur egun, hain ezaguna den Basagain, hori litzateke ez, baina baita ere, habitat edo bizileku sakabanatuek ere ikertzen hasten dira, izan Santiago Mendi, izan Boruntxo, eta Nafarroa berean eta Xiberoan, kasik orain arteko ikerketa txiki bakarrak egiten dira, zerkupen Brontze Aroko aztarnatxo batzuk aurkitzen dira, ez da garrantzitsua Burdin Aroari dagokionez, espero bazuten ere, Erdi Aroko aztarnak gehiago aurkitzen dituztelako, eta Xiberoan bi herrixkatan lan egiten da, Maide Korralean eta Txorikantagian, eta emaitza onak lortzen badira ere, lanak bertan bera gelditzen dira, miak eta zulo txiki batzuekin, ez dute gero jarraipen. Aldiz, azken 25 urteetan, Gipuzkoan lanak garatu dira, lanak zabaldu dira, herrixka gehiagotan lan egin da, beste motatako bizilekuetan ere bai, Aralarko lanen adibidea aipagarria hor dago, ez? Eta Nafarroan, lanak ere jarraitu baldin badira ere, aipatu beharko genuke bereziki sintesi lana, Javier Armendaritzek egindako miaketa eta sailkapen lan mardula, ordura arte eginda zegoen informazio guzti hori dena elkartu duena, eta azken urteetan, Nafarroa beheran Arribetzan hasitako lana, duela 2 urte, eta Xiberoan, lehen aldiz lehen urtean, aurreko lanetatik gain, lehen da biziko aldiz Gaztelun Antzurukun egindako lanak. Beraz, ze panorama daukagu. Ikusi duzu, lehen dik bezetozen lanak egon baldin badaude ere, 20. mendean zehar zenbat lan egin diren, ikusi dituzue pixka bat utxuneak, eta mapa honek ongi sintetizatzen du, ongi laburtzen du, mapa honetan kokatzen dira ezagutzen diren Burdin Aroko herrixka agresitu guztiak, eta urdinez daude identifikatuak soilik izan direnak, miatuak eta identifikatuak, eta gorriz aurkitzen dira ikertuak, nolabait ikertuak izan direnak, miak eta zuloetatik hasi eta indusketa handietara arte. Eta hemen, adibidez ikusi dezakegu, Bizkaia eta bereziki Gipuzkoan ez daudela herrixka asko, ez daude puntu asko, baina daudenak, gehienak industuak izan dira, eta gainera duela gutxi industuak eta oso erregistro onarekin. Eta beraz, informazio aberatsa daukagu, zentzuetan bizileku hauei dagokienean. Araban eta Nafarroan indusketak gehiago egin badira ere, egia da, azken urteetako indusketak eta azken urteetako metodologiekin eta batez ere laborategiko aurrerapenekin landu direnak ez direla hainbeste. Eta mendialdean ikusten dugu hutsune handi bat, oraindik ere
ikerketak egiteko. Eta aipatu dizuet, holako historiografian badela holako bereizketa handi bat, isurialde mediterranearrean eta atlantiarraren artean. Hein handi batean ikusi dugu historiografiaren kontu bat izan dela, hamarkada batzuz gero ikerketak garatu direlako, Gipuzkoan, Bizkaian eta iparralden ere bai, eta beraz burdinaroa existitzen da, toki horietan, zalantzari gabe. Baina jarriko ditut hemen zenbait kasu metodologiko bereziak direnak edo aipagarriak direnak edo bintzat erakusten dutenak ze zailtasun dauden, metodologikoak diot, ze zailtasun dauden ikerketa garatzeko hain eremu geografiko anitzean. Mendebaldeko Pirinioak kontutan edukita. Eta lehendabiziko kasua, hauetz gutxitan hitz egiten dut, eta beraz gaur, nahi nizuen zerbait berria ekarri, eta aipatu gabea. Beraz, hauxe, lehendabiziko kasu metodologikoa, Belaguan, Erronkarin, Izaban kokatzen den aztarnategi bada, 2018an hasi ginen hemen lanean, eta kanpaina bat egin genuen, ez genuen gehiago egin. Arantzadi Zientzia Elkarteko txoperenak idatutako miatzaile batzuk topatutakoa da, eta bertan hainbat lan egin genituen, geofisika, miaketa eta bar, eta ondorio txiki batzuk atera bai. Hau da ikusten duzue, Mazeko mundua, Mazedo Txamantxoia mendiazpian dago, horregatik izen hori, eta Belagoa sarreran. Eta ongi ikusten ez baduzu ere, aurreko irudian, begira hor ditu, bi harresi burua izena hortik datorkio, eta bi oso bi luan arrok. Gorriz, bantxe, ikusten dena hori ni naiz, beraz ikusten duzu tamaina, zenbaterainokoa duen. Defentsak sekulakoak, eta hemen egin genuen lehendabiziko lana, topografia izan zen, ikusten dituzue, metro batzutako lan handia dago, bertako tuparria industu eta defentsa gisa jartzeko, lur akumulazio gisa edo terraplen gisako bat sortuz. Baina industen hasi ginenean, lehenik miaketa geofisikoak egin genituen eta ez zuen emaitza bat ere honik eman, eta gero indusketak hasi ziren, eta indusketan ikusi genuen lehendabiziko gauzetako bazen, ez zegoela kasi estratigrafiari, ikusten duzu, argazkian, eta beraz estrategia aldatu genuen, eta zuzenean defentsak ikertzera pasa ginen, eta ikusten duzuen nola defentsa horiek diren fosoak egiteko tuparria, atera duten tuparri hori dena, atzean pilatu, defentsa bat egiteko, eta gainean harrizko harresi txiki batekin koronatuta agertzen dela. Fosoa ere, lubakia ere industu genuen, eta bertan topatu genuen, arrokatik 30 zentimetrora zutegitxo txiki bat, eta galtatu genuen, erdiaroa mantzekun, 1000 urte ingurua, eta beraz badakigu hori baino lehenago eginak direla defentsa hauek, eta seguraski gero hartzaile batek baliatu zuela fosoek haizearen kontramandako babesa, hor zutegitxo bat edo egiteko. Baina hor ez genuen inolako datatzeko beste inolako elementurik lortu, ez da inolako elementu arkeologikorik ere. Hori baino gehiago zen nuen lortu, ez? Eta beraz guk herrixka aberats bat topatzea espero genuen, ikusten genituelako, harresi ikaragarriak eta fosoak eta bar, baina barnean ez zuen deus. Eta beraz, edo babesleku bat zen, edo beste zerbait, ez? Baina ikusten dugu erdiaroa baino zaharragoa den gauza bat dela, eta interpretazioa seguraski gaizki eginda abiatu ginen, eta gehiago interpretatu genezake, gaur egun bereziki plantari begiratzen badiogu, eta dituen ezaugarriei begiratzen badiogu, erromatar kanpaleku bat bezala. Baina erromatar kanpalekuak mota ezberdinetakoak daude, eta ikusten duzue hau, muruako hau, izango zen seguraski martxako kanpaleku bat, antxokak identifikatu ditu, hainbat, Gipuzkoan eta beste toki batzuetan. Hau, pixka bat hor kokatu liteke, baina beti galdera ikur handiekin. Lanak oraindik ez direlako inolaz ere behin betikoak, eta oraindik ere hipotesiak ditugulako hor nahi gainean. Baina ikusten duzue,
bai defentsen formak, bai sarrera, bai gutxi gora bera sarrera. Hemen izango zuelako, bi harresi paralelo topatze horrek, guzti horre denak eramaten gaitu hipotesi hori lantzera. Denaren, begira, herriska handi bat espero genuen, eta gauzak ez dira, gero joandakoan ez dira inerresa. Hurrengo kasua, Pirineoen bestaldeko kasu bada, hemen daukazue Altzurukuko gaztelu, gaztelu toponimoaren azpian zer dagoen ikustera joan ginen lehen urtean, eta hor ikusten duzue, arraien ondoan, halako lurrezko harresi bat omen zuen aztarnategia, oso txikia da, eta zundaketa bat egin genuen. Eta hemen, konturatu ginen, harresi hori etzela lurrezkoa, munduan bezala, baizik eta harresia egiazki harrizkoa zela, nahiz eta estalita dagoen, isurialde Atlantiarrean askotan belarrak estaltzen dizkigu gauzak eta ez ditugu ongi ikusten, hemen horren adibidea, ezta. Aztarnategi honek emaitza nahiko onak eman ditu, egin ditugun lan gutxiak kontutan edukita, hainbat zeramika zati, geruza ikastsuak, eta baita mineral zatiak, goetita zatiak ere bai, burdina lantzeko, lehen da biziko pausua izango litzatekena. Eta berezia da, ze goetita ez da, aztarnategi horretan, ez da arbaien inguruan aurkitzen, behar bada bai 5 mendietan, Larrain inguruan, baina horrek esan nahi du gauzak igotzen ari direla, produkzio bat egiten ari direla bertan, eta hori dena ongi baieztatu behar baldin badugu ere, badirudi ez dela toki egonkor bat, edo aldikako babesgune bat, baizik eta toki egonkor baten aurrean gaudela, ez? Baina, noski, lantzea, gauza hauek lantzea, badauka bere esfortzua, eta hurrengo kasuarekin alderatuta, esfortzu nahiko handiak, ez? Hurrengo kasu hau Tafallan dago, Galmedian izena duen herriska bada. Aurten, lehen urtean hasi baldin baginen ere ikerketa hauek egiten, aurten sartuko gara herriska ongi ikertzera ikusten duzu, hau ez da gomendi punta baten oso gainean, han atzean dauka Tafalla, eta bertaratuz gero, ez ditu beste aztarnategiek erakusten zituzten zaintasun horiek, ez? Harresia hortxe bertan ikusten zaio, materialak gainazalean ikusten ditugu, topatu daitezke, hau da, isurialde mediterranearrak dituen errestasunak. Eta honek, seguraski egin du ez, isurialde mediterranearrean miak eta lanak erresagoak izateak, konservazioak hobeak izateak, ikusten duzu, harresia nola mantentzen den, hori asko zailagoa da, topatzen Pirinear inguruan, nola ez, eta baita isurialde, Kantauriar isurialdean, ez da. Eta horrek seguraski egin du historiografian holako atzerapen bat ematea eremu horietan, eta aldiz Euskal Herriaren edo mendebaldeko Pirineoen isurialde mediterranearrean horrelako aurrerapen bat ematea. Eta hemen, kontrastean ere bai, beste adibide bat ekarri nahi izan dizuet, hau ez dut erabat lehen eskutik ezagutzen, baina bai ikasle bezala ezagutu dut. Aralarko aztarnen kasua da, zuek ere ongi ezagutuko duzue, Josean Mujika zuzentzen duena. Eta hemen beste bizileku mota batzuk, ez? Sasoikakoak direnak, artzantzari eta lotuak direnak, eta lurralde arkeologia lan mardul bati esker eta urte luzeetako lan askotan eskertxarrekoari esker, baina emaitza oso esker honekoak jasotzen dira, ezta, urteetan zehar egindako lan horren ondorioz. Eta bereziki, baditugun utxuneak, ikerketak badituen utxuneak betetzen ditu, hau da, horren adibide. Eta ekarriko dizkitzuet ere bai, normalki erakusten, arkeologo normalki erakusten ez ditugun adibideak. Eta hemen bereziki bat aipatuko nizueke, Irimendi, Bakaikun
2018an egin genituen lan batzuk, ze Irimendi lehen begi kolpean ikusten duzu, toponimoa ederra da, eta lidarrari begiratuta eta ikusten zen, halako okain bat, bere fosoak edukizitzazkenak eta defentsak eta bar, eta sekulako aztarnategia izan zitekeena, begira prentsan zer nolako, lanak egin aurretik, prentsan zer nolako harrera egin zioten, ze gauzak zeuden bertan. Eta lanera joan ginenean, eta miaketa zulo batzuk egin genituenean, segituan hartu ginen, hor ikusten zen muino hori dena artifiziala zela, dudari gabe, baina gaur egungoa. Hamarkada batzuk lehenago, sakanako errepidea egiten ari zirela, baztertutako hondakin guztiak hor pilatuta utzi zituzten, eta lidarrak eta horako miaketek eta horako teknologiek erriska bat erakusten zuten tokian, egitan azpian gaur egungo lanak daudela, eta ez dagoela hor azternategirik. Hau normalki ez dugu, arkeologok ez dugu erakusten, baina hau da gure lanaren 10-tik 9, kontutan eduki behar da. Eta orduan, ikusita toki ezberdinetan, isurialde ezberdinetan, lan egiteko dauden zailtasunak eta erreztasunak, horrek historiografian nola eragin duen, eta beraz zenbat dakigun toki batzuz eta zenbat ez dakigun beste toki batzuez, pixka bat saiatuko naiz laburbiltzen zer dakigun, bai? Eta dakiguna da, oro har, aztarnategi mota ezberdinak ikusten baldin baditugu ere, nagusiki arreta gehien deitzen dutenak, eta bereziki lurraldea gehien artikulatzen dutenak, herriska gotortuak direla, burdinaro hasieran hasten dira agertzen, herriska gotortu hauek, nahiz eta aldi berean topatzen ditugun, babeserako gune txikixoagoak, edo etxaldeak, edo baserriak. Horiek topatzen ditugu bilatuak izan diren tokian. Errexena da, menditonto horretara joan eta herriska arresituak bilatzea, baina zailagoa da, horien inguruan dauden txolak, baserriak, beste mota bateko aztarnategiak topatzea, eta horiek ez dira toki guztietan topatu, baina dudari gabe toki guztietan izanen ziren. Eta ez dira topatu ere, baina hau seguraski ez da historiografiaren kontua, baizik eta behar bada garaiko antolaketa sozialaren kontua, edo antolaketa ekonomiko-politikoaren kontua, ez dira topatu ez Galian topatu daitezken, edo Erteutopan topatu daitezken aglomerazio handiak, gaur egungo garai hartako hirien aurrekariak direnak, eta ez dira topatu ere Garona aldean edo bereziki Ebroan topatzen diren opida edo aurre hiri arresitu handiak. Horiek ez dira topatu gainerako eremuetan, ez mendialdean, ez Kantabriar isurialdean, behar bada arrola eta intxur kakotx handiekin hor topatu daitezke ere. Ikusten dugu, gainerako eremu aurre Pirinearrean, Iruña herrian adibidez, eta hau da mapa hortan hori ikusten dugu, bi ereduak kontrajarrita. Ez dela topatu beste aztarnategiak baino handiagoa eta aberatsagoa den aztarnategirik, baizik eta seguraski aztarnategi bakoitzak baduela bere lurraldetxoa, eta beste modu batera artikulatzen direla hor lurraldea, beste modu batera artikulatzen dela. Eztabaida hau argitzeko, oraindik asko falta da, eta seguraski ez da argituko inguru hortako herriska gehienak industu arte. Bitartean, miaketen gainean ari gara hitz egiten, eta ikusi duzu, aurreko kasu metodologikoetan miaketen gainean egindako ikerketak ze ikerketa xumeak diren eta egiazki indusketa ongi egitean lortzen direla emaitza sendoagoak. Brontze aroaren amaieratik eta burdin aroaren hasieratik herriska gotortuetan batez ere bizitzen hasiko den jendea izanen dela, eta ez dela fenomeno isolatua, Europa ez guztian gertatzen den fenomenoa da, hemen ere hala gertatzen da,
eta bizimodu baten isla da. Bai? Dira aldi berean jendarte landatar bat, baina gerlaria ere bai. Eta hemen agertzen dira horren lekukoak ez, Laoiako bigarren Burdinaroko eraso hori, hor ikusten duzu gorpu hori, azken urteetan kustodian bianan agertu direnak, ez eta erromatarren arteko gatazka baten baitan izan, irulegin ere bai, ez, aurkitzen diren elementu hauek. Bueno, erakusten digute ez egonkortasun handiko garai baten aurrean gaudela. Eta noski, ez da dena beraiek egiten zutela, bai? Trukea eta merkataritza ere bazuten, eta horren lekuko dira lehendabiziko txamponak, adibidez, hemen ikusten duzuen protuberantzia duen txamponak italiar hau, 3. mendean hasten dira, zilarrez lantzen diren txampon hauek egiten. Egia da, lurralde guztian zehar, Pirinioan bi isurialdeetan urrezko txamponik ez dela ezagutzen, zilarra eta brontzea lantzen dutela, hori berezitasun kultural azpimarragarri bada, ja leko hiriartek eta azpimarratzen dutena. Eta handiz, Pirinioetatik hegoaldera, hor dauzkagu, txampon baskoriak edo txampon beroiak behar bada Ebro arroan, eta bar, horiek ja pixka bat berantiarragoak direnak, bigarren mendetik aurrera gertatzen direnak. Nola nahi ere, ekonomiaren monetizazio bat erakusten dute, naiz eta oroak eta pentsatzen dugun gehiengoan trukeak izan den zuen oraindik ere balio handia ez. Eta ikusten ditugu ere, Europako joera estetikoei jarraitzen dieten pitxiak badituztela, beraien Burdinaroko herrixka gotortuetan bizi dira, landatarrak dira, lurrari lotuta daude, baina ongi konektatuta. Ongi konektatuta, inguruko eremu zabalei ere, Mediterraneoari ongi konektatuta, eta bertako elementuak ikusten ditugu, baina baita Europako joera estetiko horri jarraiki topatzen diren pitxiak ere topatzen ditugu. Eta hileten munduari begira, hemen ere joera historiografikoak eduki du, pixu nabarmena, nola ez, oroar eskema da Mediterraneo inguruan, Iruña herritik behiti agertzen direla, errausketa ontzien zelaiak, hemen goran badukazue Castejongo el Castilloko irudi hori, errausketa zelai hauek denak dira nekropoliak herrisketatik kanpo daudenak, badaude, adibidez, hemen ikusten duzue hori Laoiako nekropolia da, beste mota bateko nekropoliak dira, errausketa nekropolia, baina ikusten duzue batean tumuluak, adobezko eta uharrizko tumuluak agertzen diren bitartean, bestean zistak agertzen direla, edo arkutxak agertzen direla. Eta mendialdean oro har, hartu izan da eremu atzeratu bat bezala, eta bertan Burdinaroko zerbait fenomeno berezi bat gertatzen zela uste izan da, eta da baratzeen edo arrespilen agerpen hori, ez? Nola lehendik zetozen, eta barandiaranek nola ematen diona izan azalpena da, lehendik zetozen trikuharriak eta zistak, arkutxa horiek nolabait simplifikatu eta baratze bihurtzen direla Burdinaroaren iristearekin eta bertan adoptatzen dutela Burdinaroko joera orokorra, moda orokor hori dela errausketarena. Pixka bat, tokien, monumentu megalitikoen tokien errepikatzeak eta aipatzen dugun tumuluaren jarraipen horrek, eta bar, eramaten du Barandiaran hori proposatzera, zenbait ikerlari gehienen iritziz ere, oraindik ere hipotesi egoki bat, baina ikerketak egiten direnean, eta ez Aralarko kasua da horren adibide garbi bat, ikerketak urte luzez behar den denbora eta baliabideekin egiten direnean, hartzen gara gauzak ez direla inoiz hain sinpleak, eta baratzekin batera aurkitzen direla zutarriak, aurkitzen direla estelak, aurkitzen direla beste elementuak, eta gauzak ez direla, Burdinaroan ere,
iduri luketen bezain sinpleak, ez? Oraindik ere, hor, identifikatu diren arrespil edo mairu garatze asko baldin badago ere, ikertu direnak ez direlako hainbeste, eta batez ere ikertu diren guneak ez direlako hainbeste. Eta erritu berezi bat, aipatzearren, Burdinaroan gertatzen dena, da haur jaio berrien lurperatzea. Erritu nagusia errausketa baldin bada ere, haur jaio berriei nolabaiteko desberdintasun bat egiten zaie errituan, eta da etxeetan lur ematen zaiela. Beraz ez dira errausten, eta ez dira nekropolietan kokatzen, baizik eta etxeetan kokatzen dira, eta hau da Nafarroako herriberan haunitza gertu den fenomenoa, baina baita Iruña herrian ere, eta kasik azken mendera arte iraunduen fenomenoa da, bai? Bataiatu gabeko haurrak, ez zirela hilerrietan lurperatzen, baizik eta beti baserrien inguruan eta teilatupean eta lur ematen zirela. Hortaz Barandiaranek ere zerbait idatzi zuen, ez? Eta irudian ikusten duzuena hori da Irulegikoa. Berriki, duela pare bat urte, argitaratu zen lan bat, Nafarroako hainbat herriberako zenbait herrixka arresitutan topatutako haur jaio berri hauen inguruko DNA azterketak egin zirelako, eta emaitza oso interesgarriak ematen ditu, baina ez naiz gehiegi sakonduko, bihar Olaldek mintzatuko delako segurazki gai hauen inguruan. Eta ze jende topatzen dugu inguru hauetan bizitzen? Erromatarrek aipatzen dizkigute, beraien izenak, kokatzea oso zaila da, eta askotan denek ez dituzte guztiak aipatzen, baina hor ikusten dituzuenak dira, Ates bukaera duen Akitaniar guztio hile denak, Zesarrek eta Pliniok aipatzen dituztenak, Baskoiak ditugu, beste hainbat, eta ikusten duguna da oso lurralde atomizatua, oso lurralde zatikatua, ez dakigu beraien arteko harremanak nola ziren, ez dakigu haiek beraien buruari nola deitzen zieten ere, baina hori da, momentuz behintzat iturriek jende hontaz aipatzen digutena. Eta orain arte, berezia izan den beste kontu bat ere bai, hemen, garai hontan, Burdinararen amaieran, aurkitzen direlako lehendabiziko testu idatziak, beraiek, barnetik, komunitatearen barnetik, idazten zituzten testuak. Eta hemen ikusten dituzue, orain arte ezagutzen genituenak, Angeloko mosaikoa, bigarren mendetik, Eustaizineko bigarren mendetik ezagutzen diren txanpon batzuk, beste bi iskribu oso gaizki kontserbatuak, Arangurengo brontzea ere bai, 80. hamarkadan argitaratua, eta Irulegin esku famatuaren etxean topatu diren idazketari lotutako elementuak hor behean. Ez ditugu askoz elementu gehiago, baina bada zerbait, ez? Eta barkatuko didazue eskuaz pixka bat hitz egitea, baina berritasun handi bat delako gutxienez aipatzea zilegi bekit. Eta ikusten duzu, eskuan Arangurenengo Irulegin topatu genuen esku hontan, hasteko brontzezko esku bat, hau da Javier Belaz eta Joaquin Gorrotxategik lagundurik beraiek eginiko irakurketa, ikusten duzu, bi testu direla, lehenik marraz egina, ondoren puntuz egina, hori oso berezia da. Eta bi testuak ez direla guztiz berdinak ere, nahiz eta nahiko antzekoak diren. Eta aipatu beharko genuke, badirela, aurkikuntzatik gaur egun arte, urte batzu pasa direla, eta nahiz eta denbora desente pasa den, ikusten duzu 2022an otsailean identifikatu zenetik argitara 2022ko
azaroan eman zen tarte hortan, isiltasunez eta lasaitasunez lan egin ahal izan genuela, eta beraz ez genuela inolako presarekin eta tupustean aurkeztu kontu hori guztia, baizik eta lasaitasuna eduki genuela hori ikertu izateko, eta Belazak maiatzan Iruñako museoan emandako hitzaldian aipatzen zuen bezala, oraindik ere mantentzen ditugula matizazio batzuekin, eta beste ikerlarien ekarpenak bildu ondoren, mantentzen ditugula aurkezpen horretan egin genituen hipotesiak. Eta hipotesi guzti hau denak argitaratuak izan dira, lehen urtean, azken argitalpen batean, eta tira, hemen labur bilduta, orokorrean aipatu behar da, denek diotela ongi lan egin dugula, arkeologo gure lana ongi egin dugula, eta piezak baduela bere testu inguru fidagarria, eta hori arkeologoaren partetik bada zerbait. Eta gero, aipatu ere, askoien eremuan ezagutzen den testu zaharrena dela, Ilunegiko esku hau, Iberieratik moldatua izan den idazkera bat duela, eta moldatua izan da bertako beraien hizkuntza idazteko, eta hauek baskoiak badira, Joakin Gorrotxategik ongi proposatu zuen bezala, baskoiak badira, beraien hizkuntza baskoiera izanen da, eta beraien idazkera eta beraien hizkuntza baskoiera izanen da. Eta gero, horrarte, ez dago inolako eztabaidarik, horrarte denek onartzen dute. Eztabaida dago baskoiera horren atzean, egon daitekeen hizkuntzan. Ze Irulegiko eskuko testuak badauka zailtasun bat, eta da konparatzeko ez dagoela beste testurik inguruan, txanponak ez badira, ez dago konparatzeko gainerako testurik. Eta beraz, Iberieraz agertu diren 2500 testuekin, edo Zeltiberieraz agertu diren 350 testuekin zerikusirik ez duen testu baten aurrean gaude, eta Joakin Gorrotxategik halako aire bat hartzen dio, halako antz bat hartzen dio egungo euskararena. Eta horrek eramaten du proposatzera, laburkilari naiz, baina horrek eramaten du proposatzera egungo euskararekin nolabaiteko harremana zuen hizkuntza batean idatzia izan zela, eta eztabaida hor dago. Harreman hori, eztabaida hizkuntzalarien arteko eztabaida hor dago, harreman hori zer den? Harremana zuzena den, ala zeharkakoa den, eta zenbaterainoko zeharkakoa izan daitekeen, edo zenbaterainoko zuzena den. Hau da, gaur egungo euskararen ama da, Irulegiko eskuan dagoena, ala gaur egungo euskararen lehengusina, edo izeba. Hori da, eztabaida nagusia, baina ordura arte denak, hizkuntzalari guztiak, eta geografista guztiak denak ados daude, ezta. Ados daude ere bai, eta hau da azpimarragarriena, testu gehiago behar direla, eta gisa hontako testu eta pieza gehiago behar direla kontu guzti hauek argitzeko. Baina egia da zalantza asko eman baldin baditu ere, oro har pentsatu behar dugula, aipatzen dizuet, laneko hipotesi nagusia ez dela aldatu, hau da, eskua dela, elementu bat babesa bilatu, babesa lortu nahian da bilena, lehendabiziko zorion hori izan daitekeela, buena fortuna edo zorte ona esan nahi duen divinitate edo gixako zerbait, eta azkenengo hitzean agertzen den eraukonek esan nahiko lukeela, eta euskararekin lotzen duena, gainera, esan nahiko lukeela halako eskaintza gixako zerbait. Beraz, ez da testu politiko bat, ez da hiritartasuna edo eskubideak emateko testu bat, ez da testu ekonomiko bat, iberiar testu gehienak bezala, inventarioak eta zerrendak direlako, testu religioso baten aurrean geundeke, eta etxe honen babeserako edo bertan bizi direnen babeserako bideratutako testu bat dela pentsatzen dugu. Eta eskutik
onuntza agertu da beste aurkikuntza bat ere, beste epigrafe bat ere, lantzeko meategian, orgoian ikusten duzue. Eta hau ere, Joaquin Gorrotxategi eta Javier Gelazak landu dute, hau ez da gure indusketetan agertu, Nafarroko gobernuaren indusketetan agertu da, eta beraiek ere IGAE edo IKAE jartzen duen zerbait irakurri dute, eta baita ere apaskoieraren aldeko esplikazio bat emango luke kontu horrek, ez. Mapan jartzen baldin baditugu, ustez, eta ustez diot, ze beti badago zalantza hori, ez da inoiz beti hipotesien mailan ari gara hitz egiten, eta hor ikusten dituzue, apaskoieraz egon daitezkeen testuak, hor mapan jarrita, borobilean. Baskoien, erromatarrek baskoiak direla dioten lurraldean gehiengoan agertzen direnak, eta aldiz, bere mugan, eta bereziki beroiekin eta zeltiberiarrekin daukaten mugan, agertzen direla zeltiberiarrez edo beroiez, indoeuropearrez dauden garaiontako testuak. Hau da momentuz, eskuak eta beste zenbait ikerketek ekarri duten berritasuna. Funtsean eta bukatzen joateko, aurrera begira hainbat erronka ditugula iruditzen zaigu. Bereziki Pirineoen bi aldeei batera begiratu behar bat, harremanak ukaezinak direlako, hutsune geografikoen eta hutsune historiografikoen betetze horretan lan bat egin beharra, bereziki mendialdeari dagokionez, eta Aralarko ikerketak izan daitezke horren adibide egoki bat. Eta oro har, baita azken berrikuntza teknologikoak eta bereziki metodologikoki lan sakonak egiteko beharra. Ezin gara lehendabiziko pausoetan gelditu, miraketaren pausoan soilik gelditu, hori garatu behar dago, ikerketa garatu behar dira, gero hortik ondorio historikoak eta arkeologikoak ateratzeko. Eta berriz ere Barandiaranen gaira itzulita, aipatu ditudan erronka horiek badira Barandiaranek eta bere belaunaldiko beste arkeologoek ere eduki zituzten erronka berdintsuak eta bide berdintsuak, eta hor badaukagu nora begiratu eredu bila, eta ikusten dugu diziplinen artekotasuna hori nola abian jartzen duten, teleskopa Arantzadiren kasuan aipatu duen bezala, zientzia gogorrak eta marrazketa eta nola gurutzatzen dituzten, gauza horiek guztiz funtsezkoak dira, gaur egun ere, zorroztasun metodologikoa dudarik gabe, eta oro har Pirineoen bi aldeei begiratzeko nahi bat, eta ikerketak ordura arte ikusi ez duen hori, bilatzen ahalegintzeko ausardia hori. Aipatu oraintxe hemen eman dizudan hitzaldi hau ez nukela emango Euskal Herriko Unibertsitatearen sostengurik gabe, baina baita aipatu ere ez, Arantzadi Zientzia Elkarteak eskaintzen digun lanerako tresna bikain hori, eta beste hainbat zientzia erakunde ez, izan iparraldean laguntzen digun Baionako Iker, izan Burgosko Unibertsitatea, eta noski, aipatu ere bai, Jose Miguel Barandiaran katedra, lan guzti hauek eta ni hemen egotearen arrazoi funtsezkoena horixe delako. Besterik gabe, ni esker, eta galderari baldin badaukazu ere, hauxe, momentua. Badago nolabaiteko berezitasun kultural bat, egin handi batean partekatua dena Pirineoen bi aldeetan, eta hori bada horregatik da garrantzitsua Pirineoen bi aldeari horrela begiratzea, metodologia berdinekin begiratzea, eta begirada bakar batez begiratzea, ez nolabait esan ez,
Espainiar estatukoak alde batetik eta frantsesak beste aldetik, hori da historiografiak askotan egin duena, baita beste garaietan ere, hori gainditu beharreko zerbait bezala ikusten dugu, baduelako bere zentzua. Ez soilik Burdin Aroan eta aurreko garaietan muga administratibo horiek existitzen ez direlako, baizik eta badagoelako tartean zubi hori edenak, ez? Eta hain justu horregatik jarri dut lehendabiziko hasierako aurkezpen gixara mapa bat, aipatzeko bi lurraldeen artean ara. Guain ordena horrekoa mugitu eta mugitu gabe. Mapa bat jarri dut, erakutsiz bi eremu hauek dituzten zubiak, eta ez dela Pirineoak ez direla inolaz muga bezala hartu behar. Are gutxiago mendebaldeko Pirineoak, ze erdialdeko Pirineoekin konparatzen baditugu, horiek behar bada muga handiagoa erakutsi dezakete, altitudeagatik, orografiagatik, baina mendebaldeko Pirineoak gehiago dira bide muga baino. Eta badauka bere pertinentzia handia bi aldeak ikertzeak ikusten ditugulako, eta hau ez diot nik bakarrik iritzi orokor bada, joera kulturalak partekatuak badirela, Burdin Aroan zehar, baina baita denagutik ere, eta ondoren ere bai dudarik gabe. Baina Burdin Aroan ikusten direla. Ikusten da ere, lurralde bakoitzak badituela bere berezitasun propioak. Nahiz eta dinamika kulturalak orokorrak izan. Horregatik, badirudi kontraesankorra dela, ezberdintasunez eta berdintasunez edo hitz egiteak, baina joera orokor baten barnean ikusten ditugu tokiko ezberdintasunak. Eta erromatarrek aipatzen dutenean, tokia oso atomizatuta dagoela, tokiak politikoki oso eta sozialki oso sakabanatuta dagoela, mosaiko handi bat idurituela, ez da soilik mendebaldeko Pirinioez hitz egiten dutela hori, baizik eta Hispania guztiaz hitz egiten dute, eta gainera hitz egiten dute klabe militar batean. Hau da, ez dakite elkartuko balira ze lanak edukiko genituzkeen beraien konkistarako, baina zatikatuta daudenez, erraz, banan-bana erraz menperatu ditzazkegu. Hori da beraien aipua, beraien logika militarra da, ez dute ikerketa etnografiko bat egiten, ikerketa antropologiko bat egiten, baizik eta beraiek zerrendatzen dutena oso imperioaren begietatik egindako gauza bada. Eta gainera, konkista garaian edo konkista garai oste hortan. Beraz, atomizazio hori guk ikusten dugu, badago, badaude joera ezberdinak, baina oro har, badago zubi hori, eta badago berezitasun kulturalak erakusten dituen inguru homogeneo bat Pirineoen bi aldeetara. Beraz, bateragarriak dira, egin handi batean, bi deskribapen horiek.